Comandante jauna, helburua begiztatu dugu. Bai, hortxe dago. Atletiken gabarra. Berritu egin dute itsas museoan jartzeko, ezta? Bai, ikusiko dute, bai, estanda egiten! Frotazio marran bete-betean joko ditugu atletikekoak. Honek, Griezmannek anoetan sartu zien misil puskak baino min handiagoa egingo die. Baina, segur zaude beharrezkoa dela? Ze erabili, ez dute erabiltzen 1984. Urteaz geroztik. Bada espada, Txingurri Balberde ekipo ona egiten ari da. Eta hoiek irabazten badute. Gai dira Urumearaino eramateko, guri koskobiloak ikutzeko. Bale ba, torpedoak prestatuko ditugu? Bai, bai. Lastima ez den aurkezpen eguna. Hortxe izango ziren Urrutia, Gurpegi eta konpainia osoa. Baina bueno, tiro egin! Zer gertatu da? Ondoa jo dugu? Datorela pilotua, epelak entzun beharko ditu! Ai, barkatu jauna, talka egin dugu, liliunatuta geratu naiz, Iberdrolako torrari eta euskaldunari begira, izan ere, hain ederra dago Bilbo!